Euskara Arrasaten. Euskara da Arrasateko berezko hizkuntza. Aintzinatik belaunaldiz belaunaldi transmititua eta bizitzako arlo guztietan erabilia. Mendeetan zehar, euskara sendo errotuta egon bada ere, denboraren joanean ahulduz joan da. 19. mendearen bukaera arte, Arrasateko biztanleriaren gehiengoa euskalduna zen eta biztanle gutxi batzuk guztiz elebidunak. Geroztik ordea, Arrasateko euskaldunen portzentajeak behera egin du etengabe. Gaztelaniaren aldeko egora diglosikoak eta azken mende honetako bilakaera demografikoak eraginda. Bide batez, esan beharra dago, euskararen ahultze hori Euskal Herri osoan gertatu dela. Asko dira Euskal Herrian euskararen eta euskal kulturaren alde abian jarritako ekimenak. Azkenak eta behar bada arrakastatsuenak, 20. mendearen erdialdetik hona sortutakoak dira. Beti ere, euskararen normalizazio linguistiko eta soziala lortze aldera egindakoak. Arrasatek tinko ekin dio euskararen aldeko langintza horri. Izan ere, giza eta diru baliabide ugari jarri izan ditu eta jartzen ari da euskararen normalizazioa lortzeko lanak bideratzeko. Eskueran jarritako baliabidei esker, garatu izan dira eta garatzen ari dira gaur egun Arrasaten normalizazio egitasmo asko. Edozelan ere, Arrasaten euskararen normalizazioak irismen handia du. Martxan jarritako egitasmoek horrela erakusten dute eta. Arrasaten sortuak dira lehenengo euskarazko herri komunikabide modernoak, eta euskararen erabilera sustatzeko entitateen arteko hitzarmengintza, besteak beste, gaur egun beste herri askotan eredutzat hartzen direnak. Arrasatek aurrera pauso handiak eman ditu euskararen normalizazioan azken urteotan. Ahalegin horri esker, gero eta gehiago dira euskaraz dakiten arrasatearrak. Izan ere, aipatzekoa da haurren euskalduntzean ikastetxeek egiten duten lana. Eta helduen euskalduntzea alfabetatzean, euskaltegiek egiten dutena. Ahalegin horren fruitu da, 1991 hona, arrasatear euskaldunak biztanleen 139 izatetik, 155 izatera pasatu izana. Horretaz gainera, euskararen erabilera ere gero eta handiagoa da, zenbait alorretan egindako lanari esker. Aisian, zerbitzuetan, herri komunikabideetan, merkataritzan, enpresetan eta udalean ere bai. Arrasaten euskararen alde ari diren erakundeek, Arrasateko euskalgintzak alegia, bultzatu eta bideratu dute gehien bat lan hori. Euskararen erabileraren normalizazioa zenbaterainokoa den ikusteko, aipatu besterik ez dago, kale erabilera bikoiztu baino gehiago egin dela 25 urtean. 114tik 134ra pasatu da eta. Zein da baina Arrasateko udalaren eta bertoko euskalgintzaren hizkuntz politikaren helburua? Labur esan da, Arrasaten euskaraz bizi ahal izateko bideak jartzea, euskaldunek alor guztietan euskaraz egin ahal izatea, egitea eta eragitea alegia. Hizkuntza normalizazioa luzea izango da ordea. 100 urtean euskarak izandako atzerapena eta galdutako esparruak berreskuratu beharra dugu. Eta hartarako, oraindik lan asko dugu egiteko. Bai erakunde publikoetatik zein entitate pribatuetatik, eta nola ez, norbanakoen aldetik ere. Langintza horretan, denon beharra du euskarak, denok batera eta elkarrekin lan egitea. Euskara berreskuratzeko bidean da Arrasate. Egindakoa finkatu eta bide berriak urratu beharra dugu, eta hori Arrasatear guztion erronka da.